Eusko ikaskuntza, jakitez. Egungo eta hemengo gazteen mintza moldea, euren artekoa, lagun girokoa. Euskara zari direnean gazteak, euskara erreala. Horixe da Orreaga Ibarra Murillo irakasle eta filologoak aztertu duena. Argitara eman berri du liburua Unibertsitate Publikoak. Nafar euskaldun gazteen ahozko diskursoa zari gara. Ta horixe dugu gaia, kultur arlo honetan, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturgintzaren saioan. Nafar euskaldun gazteen ahozko diskursoa lan akademikoa da. Horrek esan nahi duenarekin alegia, horrek eskatzen duen irizpide estu eta neurtuak erabiliz eginiko lana, baina lan gaia bizi-bizia da. Hizkuntzaren egungo erabilpena, ahozko hizkuntza, euskara urbanoa, hemen eta orain egiten den euskara. Lehendabizi, liburuaren aurkezpen gisa Orreaga Ibarrak emaniko azalpenak entzun behar ditugu, gero galdera batzuk egin nahi dizkiogu. Orreaga Ibarra. Nafarroko gaur egungo gazte euskaldunaren hizkeraren ezaugarriak aztertu nahi ditu. Bereziki ahozko dimentsioan, bere ingurune antropologikoan txertaturik eta ingurune sozialean. Ahozko dimentsioa aztertu nahi dut, eta hori errepikatu nahi dut, bereziki gazteena. Badakigu euskara etengabeko aldaketan ari dela, badakigu euskara inoiz okupatu ez dituen lekuak okupatu dituela, baina badakigu bestelako hizkuntzek ere okupatu dituztela euskara hutsa zegoen tokiak ere. Azkeneko baserrietaraino heldu dira, bai frantsesa, bai ingelesa eta bai erdara ere. Beraz, hizkuntza aniztasun horrek etengabe eragiten du gure hizkuntzan. Bi erdarak bereziki hor daude, gure hizkuntzan eraginez, eta bereziki gero eta gehiago baztertuz edo bereiziz. Zenbait ezaugarri aztertu dira bereziki liburu honetan, hiztegian, pragmatikan, arlo soziolinguistikoan, morfosintaktikoan eta fonetikoan. Arlo soziolinguistikoa esan bezala ere aztergai izan da, ikusi ditugu pixka bat nolako gazte moduak dauden gaur egun, ze nolako tribuak esango genituzke, gazte pijoak, gazte jarraituak eta bestelakoak. Liburuaren bukaeran sartu ditugu gazteen elkarrizketa hautatu batzuk sartu ditugu. Solas libreak dira eta hauek erakusten dute ahozkotasunaren ezegonkortasuna eta aldakortasuna. Erabilitako metodologia bi izan da bereziki. Bat, izan dira solas erdi grabatuak, erdi zuzenduak, hauetan gazte batek ondoko lagunei galderak egiten zizkien, eta bestelakoa izan da solas libreak. Horietan, grabagailua uzten genien, eta gazte grabatzen zituzten nahi bezala, inolako oztoporik gabe, eta musikari buruz, zineari buruz, haien elkarrizketi buruz, solas librean aritzen ziren. Liburuak 7 kapitulu ditu, lehenengoan lagun arteko hizkerari buruzko hausnarketa orokorra egiten da, bigarrenean lexikoaren hainbat alor aztertzen dira, hor teknizismoak, anglizismoak eta bar, adibidez, entzuten diego gaurko gaztei, on nago, tope lana. In eta onen erabilera teknizismoak edo adibidez, edo zero motibatua nago, gisa honetako hizkuntza zientifikotik eratorritako maileguak on daude, esango genuke, modan daude. Este kapitulu batean hizkuntzukipenaz, transferentziaz eta horrela aritzen gara. Gero esan bezala analisi soziolinguistiko bat aztertzen da, zenolako kontzientzia linguistikoa dauzkaten ikasleek, zenolako muga ikusten duten iparraldearekiko, nolako kontzientzia euskararen ingurua, eta zenolako gazte motak dauzkagun gaur egun. Eta azkenekoan pragmatikaren inguruko
alor batzuk aztertzen dira. Hausnarketa bezala esango dugu, gazteek euskera edo hizkuntza maniatzen dutela, nolabaiteko agintarien kontra, kasu honetan agintariak gurasoak eta irakasleak izaten dira, eta gero eta gehiago badituzte gazteek esparru agintarien kontrolik gabeko esparru batzuk, badituzte blogak, badituzte internet, mezuak eta hor gero eta gehiago etengabeko eta izugarrizko abiaduran sortzen ari dira modu berriak. Gazteak identifikatu nahi du bere adinekoekin, ez agintarien emandako zearekin, eta hor bilatzen du identitatea. Eta askotan horretan aurkitzen dugu hainbat esapideren azalpena. Horrela, askotan entzuko ditugu begira tio, zelako pringatua zara, joema jake fuerte, ze kutre da hau, edo ketxoia, edo kutre euskera, ze privada, ze mugida, eta holako gauza. Esan bezala, aldaketak ziztu bitzian sortzen dira, eta ikusten dugu aldaera interesgarria dela, batez ere, etorskizunari buruzko zenbait hipotesi aurreratzen aldugulako gisa honetan. Nahi badugu euskara hizkuntza historiko eta bizitzat hartzea, heldu behar diogu, honi, eta azterketa berri hauei heldu behar diogu. Eta batez ere, ahozkotasunari heldu behar diogu, eta gazten zeari. Lagunarteko erregistroari garrantzia eman behar diogu. Ondorio bezala, bat baino gehiago daude, ikusiko dugu, belaunaldi berrien euskaran eta gazteen euskaran, harremanetan euskara batua, erdarakadak euskalkia, eta herriko hizkera nahazten direla, gero eta gehiago. Hori gertatzen da herriko euskaldunengan eta baita hirikoengan ere. Beste alde batetik, hizkuntza aldaketa eta dialektoen nahasketa hiriko dialektoen ezaugarriak dira. Gero eta desberdintasun gutxiago izanen dira landako hiztunen eta hiriko hiztunen artean. Gazteen aldaerak bateruntz joango dira. Nahasketaz gain, gazteen aldaeren baterako evoluzioa dago. Nafar euskaldun gazteen ahozko diskursoaz ari gara. Hizkuntza erabilia gaztek euren giroan daudenean, inoren kontrolik gabe ari direnean nola egiten duten. Alde batetik, iruditzen zaigu ausardia eskatzen duen lana dela, alegia. Errealitateari bekoz beko begiratzeak beti sortzen du alako bildurra, eta Horreaga Ibarrak ausardia izan du. Begiratzeari, errealitatea begiratzeari, bai, ez alde batetik beti izan dugu beldur hori. Eta gainera, euskarak bizi izan duen egoera, edo bizi duen egoera kontuan izan da, beti izan dugu ikuspegi araue maile bat, nola mintzo behar den, eta denok nola baiteko irakasleak gara, ez? Orduan, beste alde batetik, begiratu behar zitzaion, beharrezkoa zen ikustea ze nolako euskara mintzo diren, eta beste alde batetik, mintzatzen ote diren, bai, mintzo dira, gisa horretan mintzo dira, baina grabaketak libre izan dira, eta zenbait testuingurutan, haiek libre tabernetan aritzen zirenean, edo etxean, telefonoz, edo la. Ez da kaso honetan inkesta zenbatek edo zen portzentajeetan erabiltzen duten, baizik aritzen direnean nola. Entenditzen dut. Bai. Beste kostioa da, hemen badago ahozkotasuna. Eta hemen oski, ez bakarrik euskeran, gazteleran ere, ikusiko genuke hizkuntza zer akademiko edo idatzi edo araututik egiazki jendeak eta batipa gaztek nola baliatzen duten, sekulako aldea dagoela distantzia handia, bai gazteleraz eta baita euskaraz ere, gazteleraz ere bai. Bai, ala da. Ahozkotasunak izan du, ez ospetsarra, baina beti unibertsitatetan edo zetan pentsatu dugu idatzizkoa dela ona dena eta besteak ez, baina hizkuntza gehienak mintzatuak dira. Kultur milioiak eta milioi jendek ez daki idazten, eta badakite komunikatzen. Eta beste arau batzuk ditu, ahozkotasunak bestelako arau batzuk ditu, jakin ez dugu, ezin dugu mintzatu idazten dugun bezala. Bai? Izango litzateke parregarria. Diskurso idatzeak baditu bere arau batzuk, baditu adibidez egonkortasuna, segurazki kontratu bat egiteko, etxearen eroketa bat egiteko, hortara jo beharko genuke, badu denboran zehar irauten du, eta baditu ezaugarri horiek, baina ahozkotasunak ditu bestelako ezaugarriak. Aizate bateako eta gaztelera eta beste edozin hizkuntzetan eta esaditeke idatzilaren bitartez eta alako ez,
badago, ez dakit, errelato bat, edo informazio pasatze bat, baina kolokialean ematen du gehiago balio duela espresibidadeak berak, ez? Adierazkortasunak, horiek direla gehien bat, agertzen direnak, igual, zuzentasun sintaktikoari lotutakoa baino. Adierazkortasuna lotzeko esan nahi dizu batzuetan. Espresibidaderako elementuak ahozkotasunean asko pilo bat agertzen direla. Exagerazioak, konparazioak egiteko terminoak, eta espresibidadea egiteko, nobedadeak, eta referentzi berriak, eta alakoak. Bai, askotan, holaxe da, referentzi berriak eta horrela, horiek, eta batzuetan orduan, kode txandaketa egoten da, horiek batzuetan erradarara jotzen dira. Baina, kontuan izan behar dugu, hiztunak bi kode dakizkiela, bai? Eta biak erabiltzen ditu, orain hau, eta orain bestea. Batzuetan ez da gaitasun falta, baizik, eta aukeratzen du zein nahiago, hainbat hizkuntzalarik diote, bi hizkuntza ongi menperatu behar direla, jakiteko noiz txandakatu, eta diozuna zentzu betezkoa izan dadin. Eta gero bestaldetik beti pentsatu izan da hizkuntzak direla gauza diskreto bat. Hau da, orain mintzo naiz euskaraz, orain mintzo naiz erdaraz, orain mintzo naiz beste hizkuntza batean. Eta orduan ikuspegi hori, mito hori, ez da erreala izan askotan, zergatik mintzatzea da, batzutan ez da gauza diskreto baizik, hau eta bestea, hau eta bestea. Ja, baina esan idazu, elementu espresiboen bila, euskera zadituta ere, gaztelerara errekurritzen dela, sistematikoki? Askotan, gaztelerara pasatzeko arrazoi bat izaten da hori, haserrea, adibidez, o espresibidadea adierazkortasuna, bilatzen denean, hori izaten da. Hor bilatzen dituzte, hitz samalda hundiena, kutre, edo ez dakiz zer, ez du indarrik esatea itxusi haiendako, bai? Edo gisa hortakoak. Beste batzuetan beste arrazoi batzuk dira, bai? Adibidez, beste baten hitzak zehaz mehatz esateko, ondoko hizkuntzan esaten dira. Binen hori izan da beti, esan nahi dizut, Euskaldun Zarraskok egin dute. Euskaldun Zarraskok, eta komunitate elebidun askotan, Belgikan, Marrokia eta Frantsesa, eta Spanglish komunitate horietan egiten da, barra-barra. Baita katalan eta gaztelaniaren artean. Baina hor, gai honetan, kastalan, katelera edo galiziera gehiago gertatzen ari zaiena, horren hurbil izanik hizkuntzak asimilazio edo neutralizazio bat edo gertalitekela edo gertatzen ari zaiela. Euskararekin ez dakit, neutralizazio baino gehiago ez ote den sustituzio bat ez gertatzen nahi dena, edo ez? Momentu arduragabeko hietan edo horrela, hor indarra handia du kode txandaketa. Kode txandaketa batetik bestera txandak egitea. Hori da, hizkuntza arduragabekoetan, askotan esaten dute haiek oso ongi dakizkitela genizkioke eta iragandura eta termino tekniko asko, eskolatik ikasi dituzten horiek, bino ahozkorako, hain zuzen ere, errekursoak falta dituztela edo adierazkortasunik gabe aurkitzen dutela beren hizkuntza. Berbada, jorratu beharko litzateke hori. Hori sortu, inbarko lukete, erabiltzailek berek. Eta nik uste, sortzen ari direla, gisa naiz oso gustukoak ez izan, sortzen ari direla. Askorako ematen duen gaia da, Nafar Euskaldun gazteen ahozko diskursoa aztertuz hortxe Horreagi Barrak egindako lana. Baina ondorio gisa zer atera liteken horixe da jakin nahiko genukena. Gazteen mintzaira, hizkuntza bizia balio duen aberatsa den eta aberasgarri den argota baita. Olako argotek edo, hizkuntzaren aberasgarrien aberasgarritasunaren seinale dira. Hizkuntza garatu izateko izan behar ditu erregistroak ministro batekin mintzatzeko eta baita zure kolegarekin mintzatzeko. Hori registro kontua da, beraz, norberak, hiztun berak, nun edo norekin nahi den. Horixe da, gazte hauetako batzuetan kosta egiten zaie registro aldatzea eta batzuetan unibertsitatera irakaslekin daudenean ere pasatzen dituzte gisa hortakoak, ez?
gizon hori etorri zen, edo eta gizon hori irakasleari esan beharren, gisa hortakoak, mino jakin badakite non zetoki, eta desberdina da kafe bat edo garagardo bat hartzen egotea, edo irakasle batekin mintzatzea, edo laburpen bat unibertsitatean denon aurrean egitea. Gazteek egiten duten euskararen erabilerarekin, zenbaitetan ere izan litezke araututa daudenetatik aparte edo hautsiz, eta bestetik euskal jendeak edo bentsat puska handi batean badugu joera oso korrektore izateko eta arauetan eta xuxen eta zehatz bete arazteko eta ikusten dugu gazteen kasuan beste erabilera libre bat dela. Ez dakit hor, zubi edo bide erdiko posizio edo zerbait ez ote den beharko alegia. Batetik ez izan horren hiperkorrektore eta horren zensuratzaile. Funtsean euskara bizia, euskara espresibo, euskara naturala, euskara komunikatiboaren bilari garelako denok. Bueno, izateko modu hori, irakasle garen aldetik edo kazetariok edo gure lanbidearen aldetik horrela ez izateak zail egingo zaigu. Eta nik uste dut guk semeoi edo ikaslei zuzenduko diegula beti, bai? Hori gure gandago eta norabaiteko zuzentasunaren alde hizkuntza guztietan egiten da. Eta adibidez, bereziki emakumeek izan dute hizkuntza zuzen egitearen, bai euskara eta hizkuntza guztietan, rompio gisa hortako zuzentzeko. Hori, berez, eta gero euskarak bizi izan duen egoerarekin, estutzea ez dakit, ez zait iruditzen gaizki dagoenik ere, zaitut, ikusi dizut esan behar da zaitut, eta zozentzeak jakin behar dugu, hori ez dut egingo, nide koina, esan behar dutela hori, hor, eta utzi egin behar dugula, edo, esan behar dutela. Zuzentasuna eta espresibidadea elkarren kontra daudenean, zein da erabakia hartu beharreko erabakia? Ahozkotasunean gailenduko da, gailenduko dena. Nik hor, kuriosi iruditu zeidan, urmenetak gazten inguruan egin zituen proposamen batzuk, adibidez, drogaren inguruan, nola deitu, ez dakite, heroinari ez edo, kokari, eta holako gauzak ez, eta sexu harremanetarako, beste batzuk proposatu zituen. Bino, lehen gogunen egunen frogatxo bat, eta inork ez du erabiltzen. Ez dute zabalkunderik euki. Hori da, esan edizut, hor naiz eta da, hor beste zea batzuk, beste esparru batzuk edo beste arau batzuk agintzen dute. Eta zer dagoen moda, flipatuan nago, eta flipatu nahi dut, eta hori sartua dago, eta erabilera batzuk gailenduko dira, beste batzuk eroriko dira. Baina besteak moda dira, moda iragankor, edo ez? Baina, moda iragankor dira, baina horietako batzuk hizkuntzan geldituko dira. Ondorio bezala, konklusio bezala. Eta ahalik eta praktikoena, lan akademikoa da, gainera hemen esan denez, filtroak eta pasa behar izan dituen lana, metodo eta lan egiteko modu beti. Baina, Euskaldunok komuniadeko parte garen einean. Zer da, hemen ikusi duzunetatik, atera duzunetatik, interesatzen zaiguna, ondorio ahalik praktikoenetik. Gazteen hizkuntza edo erregistroa egon dela hizkuntza guztietan dagoela, nolabaiteko konnotazio berezi batzuk dituela, eta pixkat autoritateek baztertu dutela, edo arauen kontra sortzen dela, eta hori kultura guztietan gertatzen dela, alde batetik. Beste alde batetik, hori ingurune zehatz bateko adieraztasuna dela, ezkera arduragabekoa, kontroligabekoa, espontaneitatea lortzen duena. Eta orduan, hor erabiltzeko egokia zaie gaztei. Eta behar bada, hobeda hau mintzatzea, zer ez mintzatzea baino, eta esatea guai zegon, tope zegon, ondago, in-out zea. Eta hor eroso sentitzen dira, gazteak, betire, ez baldin badago inor,
zuzentzen eta aldatzen, aroa markatzen aitenik. Nik uste holako galderatxo batzuk egiten izkien eta batek esaten zien. Euskarak baditu bi arazo, bat da, sanz, alde batetik politikariek, eta beste bat euskaltzaindiak erraten zuen. Arau, eta nolabait ere txertatu zaialako ustea, ez? Oso gaizki mintzo gara. Hori erraten zuten behin eta berriro. Eta Obera horrek eraman dezake bi opziotara, bat isiltzera, eta euskaltzaindia esatu zerakonde gisa, baina euskaltzaindia ez urraragitua ez ote dagoen euskaltzain uste asko gehiagirengan. Hori, ez dakit, baina nik uste dut hauek gazteek askotan presio hori edo agertzen dute eta batzuetan oso errotua daukate gaizki mintzo direla eta nik uste dut batzuetan erdarara jotzen dutela zenbaitetan horregatik edo beste zenbaitetan hizkuntza txikia da, ez duen aldetik eta deno dakigu ze testu ingurutan. Bino Ordu zer lezio aterako dugu, utzi gaztei euskaraz aritzen, utzi gaizki aritzen direla uste bali madute, utzi gaizki hitz egiten. Nik uste dut alde batetik zuzentzea beharrezkoa den esparruan, berez nola idatzi behar den eta horrela hori ongi egiten dugula, baina bestea berez hobe da mintzatzea mintzo diren bezala eta ez dugula erabat izutu behar mintzo honengatik. Mil esker. Nafar Euskaldun gazteen ahozko diskursoa, Orreaga Ibarraren liburua. Nafarroko Unibertsitate Publikoak argitara eman duena. Kultur arloan entzun dugu hemen, Euskal Herria Irratian, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturaren zabalkunderako saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.